Epa, teonaz, liburutakue, haupa, teonaz, haupa, teonaz, zera jarri sostien teo izena, ateu ebanaz. Haupa, ni teonaz, hainbat liburu egin dotaz, hortik ezagutuko nazue, Galdeko Teo zirkoan, Teo zoan, Teo eskolan, Teo baserrian, Teo parkean, Teo eta bere txakurra, Teo eta bere arreba, Teo manifan, Teo piloga. Badakizu ezer? Gogaitu nasena. Teo gora, Teo bera, Teo eskerrera, Teo eskumara, Teo einau, Teo einbesti. Nik oporrak dituaz. Seguendako da Teo oporretan eta seguendako Teo oporretan dau, baina ez Teo dau lamien. Eta lamien nau, ume batek nire liburu bat irakurri gure dauen momentuen. Badakizu zenbat ume dauzen? Inok ez daki. Badakizu zenbat irakurtzen da bien? Mogollon. Eta nik estekuaz oporrak. Estekuaz! Ah, bai. Teo parke. Eta gero lagunekin, lagunek asnau egun guztizen, merendola batetik, merendola bestetik. Inazteo lagunek. Esaten dabie, lagun honekin orduen labur dala. Bakizu zer, nik gurotela bakarrik egon. Oporretan jun, bakarrik, da mundu ez haut. Nau denbora guztizen leku bardinetan, bardina egiten. Pablo Gasasarra maitzeot, kleta gogaitute gugaz, ama taite, bate jakin jazetan da bizen, egunero bardine egiten, eta zetako. Hori egize da, gizartien normala da, ezta? Egunero bardine egiten, beti potrotaino, ezta? Ganago gaitute, baina berdin jarritzen dugu, banoiela eta humonaz. Pilar! Gaztaute lekuaz, ja! Ezteko tingerri, ja, jarraitzeko negaz. Finikitu euro. Esaten dabe gainera, hile gorrizek, sorte txarrak hartzen dugule. Bakizu ezer, hori gezurre dela. Eta gainera, hile urdine dekotela. Kaixo lagunak, enaz hile gorria, baina Teo herria naz. Guazen baserrira. Hau ere lagunek.